Egunon guztioi. Itziarreko zondo azaldu duen bezala, Bilboko udal txistulari bandak bere egitekoa 3 lan hildotan nik uste markatzen duela, alde batetik udaletxean egiten diren protokolo ekintzak, eta gero batez ere udaberri eta uda sasoian Bilboko txoko desberdinetan ibiltzen gara auzoetan, bai kalejirak, erromeriak eta kontzertuak ematen. Atzo bertan, arratzaldean, Basurton izan genuen kontzertua, Bilboko kultura sailak antolatuta eta plazarik plazaren barruan, Garazi Navas akordeoi jolearekin eta oinkari dantza taldekoekin. Eta, orain, uda pasatu denean, udazken negura begira, gehiago zentratu gara, buru belarrez hartuko gara, Euskalduna aretoan eta Campos Elíseos antzokian, antolatu dugun kontzertu denboraldira. 8 kontzertu izango dira, 6 izango dira Euskalduna jauregian, eta 2 Campos Elíseos antzokian. Eso es, llega ahora la lluvia, llega el otoño, el invierno, entonces daremos comienzo a la temporada otoño-invierno, para lo cual nos recogeremos en sitios, en 2 edificios importantes de la villa de Bilbao, como serán el Palacio Euskalduna y el Teatro Campos Elíseos. Para esta temporada, como en ediciones anteriores, contaremos con la colaboración de varios artistas invitados especializados en artes importantes como son la pintura, la danza y también el teatro. Hainbat taldeek kolaboratuko dute gurekin. Alde batetik Bilbao musikako ahotsak abesbatza eta haur eta gazte abesbatza gurekin izango ditugu gabonetako kontzertuan, eta gero baita ere, bai musikene eta Nafarroako goi mailako kontserbatorioetako ikasleekin kontzertu bat antolatu gu, beraiekin daukagun hitzarmen bat medio, eta gero gu joaten gara baita Iruñara kontzertu amatera Kondestable jauregira. Eta beraietaz gain, gurekin izango dira baita 2 dantza talde, alde batetik oinkarikoak, beti maisotasunez eta trebetasunez dantza egiten dutenak, eta gero aurten berezi bezala, Tio Oteronen semeak, beraik egiten dute euskal dantza, baino humorez eta beste estilo baten aurkeztuko digute. Luego también contaremos con la colaboración de un gran ilustrador y pintor catalán, Quim Moya, que se caracteriza sobre todo porque realiza sus creaciones artísticas en vivo y en directo. Y luego además termina de una manera bastante apoteósica, que merecerá la pena el verlo. Y luego, como no, hemos dejado un espacio para los músicos bilbaínos, en este caso a Xabier Otaolea, y vamos a representar y a tocar e interpretar su cuento musical, Txistuak hitz egiten duenean. Musikari lagunak ere asko izango dira gurekin. Kantaldian aurtengoan izango da Bilboko abeslari eta konpositorea, Onintze arituko da gurekin, eta gero ondoan izango ditugu baita Inar Sastre eta Gorka Aginaga piano jotzaileak, Erit Perez gitarra jotzailea eta Gorka Eskauriaza baju jotzaileare. Eta Bilboko udal txistulari bandako kideok badaramaguia denboraldi hau prestatzen 20 urte. Ilusio handiz, eta jarraitzen eta jarraituko dugu ilusio berberarekin lanean. Zergatik, gure musika tresna, txistua eta danbolina, eta gure publiko maite ditugulako. Beraz, gonbidatzen zaituztegu, urrengo urtarrilaren 7an gure kontzertura etortzera. Arratzaldeko 7etan, Euskalduna jauregian, Lurraterra. Anima zaitezte! Eta orain, paso emango diogu, ze aurten antolatu dugu txistu bandak eta Bilbo musikak txistulari elkartearen babesarekin txistu eguna. Eta horretarako ni baino bota gertuko digu Ekain Bazterretxeak, bera da txistulari elkarteko lehendakaria, eta beraren emango diogu.